Jesús hijo egia, Jesús betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, martxoak 2013 urtean, gaurko egun honetan, Roman, Kapilla Sistinan, kardenalak Frantzisko Aita Santua aukeratu zuten gaurko egunez, 2013 urtean. Beraren bizitzarengatik eskerrak ematen diogu, eta gaurko eukaristionetan berarengatik osasuna eskatzen dugu. Gure jangoikoak eman dezaiola behar duen patxara, behar duen pakea eta behar duen osasuna. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Emaguzu jauna, zuzen den hausnartzeko eta egiteko grazia. Egizuzu gabe ezin bizi garenok bizi gaitezela zuk nahi bezala. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Ester liburutik. Egun haietan, Ester erreginak arrisku gorrian zegoela jaunagana jo zuen, eta bere zerbitzariekin batera uspesturik otoitz egin zion goizetik gauera jaunari, Israelen jainkoari, esanez: bedeinkatu azu jauna, Abrahamen jainkoa, Isaaken jainkoa eta Jakoben jainkoa. Laguni esadazu, bakarri bainago, eta ez dut zu beste laguntzailerik. Nere bizia arriskuan dago. Txikitandik entzun izan dut gurasoen etxean, zuk jauna, erabat askatu dituzula atsegin zaizkizun guztiak. Orain beraz, laguni esadazu, bakarri bainago, eta ez dut zu beste laguntzailerik. Jauna, ene jainkoa. Zatozkit lagun, umezurtz bainago, ezarritzazun ere ahoan hitz egokiak, lehoiaren aurrean egongo naizenean. Egin azazu atsegingarri haren aurrean, alda ezazu haren bihotza, gure etxaia gorrota dezan, hau eta honen aldekoak desegin ditzan. Gu berriz, aska gaitzazu geure etxaien eskuetatik, gure negarra bihurrezazu poz eta gure minak osasun. Jaunak esana. Dei egin izunean erantzun zenidan jauna. Dei egin izunean erantzun zenidan jauna. Eskerrak ematen dizkizut jauna, bihotz-bihotzez, nire hitzak entzun dituzulako. Kantuz goratzen zaitut aingeruen aurrean, eta zure tenplu santurantz begira auspesten naiz. Dei egin izunean erantzun zenidan jauna. Eskerrak ematen dizkiot zure izenari, zure maitasun eta leialtasunagatik. Paregabeak egin baitituzu zure izena eta promesa. Dei egin izunean erantzun zenidan, kemena bizkortu bihotzean. Dei egin izunean erantzun zenidan jauna.
eskua luzatu eta salbatzen nauzu. Dena egingo du Jaunak nere alde. Jauna, zure maitasuna betikoa, ez utzi bertan behera zure eskulana. Dei egin izunean erantzun zenidan Jauna. Jaunaren hitza gure argia, gure bidea, gure bizia. Ene jainko sortu bioz garbian igan, postu nazazu berriro zeure salvamenaz. Jaunaren hitza gure argia, gure bidea, gure bizia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, eskatu eta emango dizue jainkoak, bilatu eta aurkituko duzue, joatea eta zabalduko dizue. Eskatzen duenak hartu egiten baitu, bilatzen duenak aurkitzen, eta atea jotzen duenari zabaldu egiten baitzaio. Zuetako norbaitek semeak ogia eskatuta harria emango ote dio, edota arraina eskatuta sugea emango ote dio. Beraz, zuek gaiztoak izanik ere, zeuen seme alabei gauza onak ematen baldin badizkiozue, zenbatez gehiago ez dizkie zeruko zuen aitak gauza onak emango eskatzen dizkiotenei. Honela bada, besteek zuei egitea nahi zenuketen guztia egin zuek ere bestei. Horixe da, Moisesek legeak eta profetek diotena. Jaunak, esana? Eskatu, bilatu eta jo. Hiru aditz dira gaurko evangelioan oso garrantzitsuak. Eskatzen duena jaso egingo du. Bilatzen duena aurkituko du. Atea jotzen duena zabaldu egingo zaio. Aita santuak betidanik edo aita santu danetik, ezautu degunetik, gauz eder asko, baino horietako bat ekarri nahi nuke gaurko arratsalde honetan. Beak esaten du, Dios primerea. Hau da, alegile, jainkoa beti da lehengo pausoa ematen duena. Eta hala da, hala da. Baina bigarrengo pausoa ere behar dugu. Eta berak gure bizitzan zerbait egiteko geure askatasunarekin kontatzen du. Eta geure askatasuna horta jun behar du, eskatzera, bilatzera, atea jotzera. Azken finean geure bizia zabaltzera. Eta zerri zabaltzen diogu? Beraren maitasunari. Maitasunak eralda dezakelako geure bihotz ilunak, geure bihotz gogorrak. Eta hori da Garizuman egiten dugun gauzik importantenetako bat,
Gure bihotz gogorra Jaungoikoaren presentzian jarri eta bere errokiz eta bere maitasunez haragi bihurtzen du. Eta hori da, bizi dezakegun miraririk haundiena gure bizitzan. Gu geu bakarrik ikusiko dugu, fruituak bestek sumatuko dute. Baina zertarako behar fruituak gu beraren maitasunez bizi balimagera. Ez gaitezela inoiz fruitu horiekin gelditu, baizik eta geure bizitza izan dadila topaketa hori bilatzea. Maitasun hori bilatzea. Jainko on hori aurkitzea. Decimos, el Papa Francisco dice muchas cosas y hace unos cuantos años decía esta palabra que parece que se la inventó él, ¿no? Que el Señor primerea, ¿no? Que siempre la acción primera de Dios es de Dios. Pero no anula nuestra libertad para nada, sino que la tiene en cuenta y la quiere. Por eso nos da el segundo paso a nosotros, para que nosotros respondamos a su acción de amor en nuestra vida. Y nuestra acción de amor, nuestra respuesta a esa acción de amor no es otra cosa que asumirle como Dios, sabiendo que muchas veces vamos a meter la pata, sí. Dios cuenta con ello. A veces nosotros no contamos con ello. Pensamos que somos perfectos y que hacemos todo bien, ¿no? Dios nos conoce más que nosotros mismos, ¿no? Y cuenta con ello. Pero solo Dios quiere de nosotros esa libertad. No para que se la demos, Él nos la dio, sino para que nosotros labramos nuestra vida y Él pueda hacer maravillas en nosotros. Y la maravilla más grande que puede hacer es lo que decíamos antes, de que nuestro corazón palpite. El Papa Francisco decía, no hay cosa más bonita que presentarse ante el Señor con un corazón lleno de llagas, lleno de heridas, arrugado, porque eso quiere decir que has amado mucho. Eso quiere decir que has sufrido mucho por amor, que te has dado por amor. De nada sirve presentarte al Señor con un corazón perfecto. Eso quiere decir que todo lo has guardado y de nada ha servido. Pues que nosotros, nuestra vida, lleguemos al encuentro con el Señor como esos garbanzos que llevan mucho tiempo en el agua, que son blandos, que están como pasas, pero están tiernos para que el Señor haga con nosotros lo que quiera. Jesusek berak irakatsi digu eskatzen, beti gauza onak ematen dituen aita zerukoari. Horixe egingo dugu gaur, uste on osoa Jaungoikoarengan jarriz. Eliz elkartea egon dadila toki guztietan beti prest txikien, behartsuen eta sufritzen ari direnen oihuak entzuteko eta laguntza eskaintzeko. Eska dezaiogun Jaunari. Munduko ondasunak kontrolatzen dituztenek, denen onerako direla jakinik, ez dezatela oztopori jarri ondasun horiek zuzen banatzeko. Eska dezaiogun Jaunari. Eman dezaizkigula geure kristau elkartetan apai zerbitzurako eta erlijiosa bizitzarako deia gogoz onartuko duten zenideak. Eska dezaiogun Jaunari. Eukaristia ospatzen ari garenok, izan dezagula beti uste osoa gauza onak ematen dizkigun Jaungoikoarengan. Eska dezaiogun Jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez.
Bedeinkatu zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatu zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau sengo zaigu, betiko zorenaren edari. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, entzun bihotzonez zeure herriaren eskariak, onartu hauen otoitzak eta eskaintzak, eta bihurtu zure gana geure bihotza. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zeure izena bedeinkatzea. Errukian aberatsa zaren aita, Pasko argirantzako geure bidean Kristoren pausoek jarraitzen diogun aldi honetan. Kristo baita maitasunean adizkidetua izan den gizaldiaren maisu eta eredua. Zu jauna, garizumako bazamortuan barrena irtera berriaren bidea zabaltzen diozu Elizari. Bioz damutu eta humilduaz mendizantura iristean, piztu dezagun guregan itunaren herri izateko bokazioa. Zure izena bedeinkatu, zure hitza entzun, eta zeure miragarriak posez ikustera deituak izan den herri izateko bokazioa. Salbamen ezaugarri hauengatik, zeure intzaren zerbitzari diren aingeruekin batean, zure gorapenak abesten ditugu. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure Kristiak, osana zeru Santu zera behi jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santo gardeuek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, horigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza ez gehintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza,
Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Liz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, arritzazu zeure arpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa eta guztien horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zerotan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkera. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzatik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea guru honotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zurinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pake usten dizuet neure pake ematen. Begira zure Lizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Lizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua. Erruki jauna, jangoikoaren bildotxa. Honemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, zure etxean zartzeko, baina ezazuiz bat eta zendatuko naiz. Kristo. Jauna nere bihotza deitzen zaitu, zatoz intzik ez dutenean loretxoak, laizter gelditzen dira iartuak, ni ere hilko ninduke zugabea. Nere gandik bazaitu ainurruti, ezin intekelako lurran bizi, zure zain gau eta egun nago beti. Artzainon maitagarri zer angel
bizi gaitezen ni eta zu. Egin dezagun otoitz. Jauna gure, jainko gure jauna, salbameneko bidean indargarri eman dizkiguzu misterio santu hauek, izan bekizkigu laguntza, bai bizitza honetarako, bai betirako. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, betorkigu jauna geure eskariengatik itxaro dugun zeure errukia, eta maizkiguzu eskuzabale zeruko doainak, zuzen dena eskatzen jakinez, eskatutakoa eskura dezagun. Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta bedeinka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Virginia ederra, agurra maite, itxasoko izarrak, agurra maite, itxasoko izarrak, argitu, lotuak askatu, ongiak eman, gaizkiak ondatu, ongiak eman gaizkiak ondatu. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi zaindu zaitezte, eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.